Apa, egunon. Hemen daukagu eguzki sukaldea. Bueno, 12ak dira, goizeko 12ak, eta hemen dago eguzki sukaldea. Ikusiko dugu nola funtzionatzen duen. Jarri dut ontzin ur pixkat, gero patatak eta zanariak eta arraultza sartzeko eta egosteko. Eta, bueno, 10 minutu darama jarrita hemen, etxe aurren, eta, bueno, hor ikusi dezakezu zenez, ura ia dago irakiten, 10 minututan. Eta, bueno, nola funtzionatzen duen eguzki sukaldeak? Bueno, eguzkiaren potentzia guztia hartzeko, itzala egon behar du gurpin artean, hemen, zuzen. Bai? Eta gero, beste gauza bat da, torloju horrek, gaineko torlojua, eman behar dio itzala beko torlojuari, mariposa daukana. Bai, ez dakit ondo ikustiko den ala ez, baina bueno, hori da pixka bat funtzionamendua. Horrela jartzen baldin badegu, perpendikularra egongo da, eta eguzkiaren indarra guztia hartuko du. Bai? Bueno, gero ikusiko dugu nola funtzionatzen duen. 20 minututan etorriko naiz berriro, bueltatuko naiz berriro, eta ikusiko dugu zer gertatu den. Bai? Garte.